Kaixo, arratsaldeon denoi, hemen gaude Koldo Mitxelena literatur sari banaketa ospatuko den ekitaldi honetan. Ahaztu zait, maskarilla kentzea. Denok dakizuen bezala, iaz, COVID dela eta, ekitaldia desberdin egin behar izan genuen. Eta aurten, pausotxo bat ematea lortu dugu. Sarituak aretoan ditugu behintzat, eta beste guztiok streaming bidez ere gurekin egoteko aukera duzue. Beraz, ongi etorri. Mila esker. Eskerrik asko, ederra benetan. Eta orain gaur izango ditugun gure musikariak aurkeztuko dizkizuet. Gezki ulertu txiki bat egon da, baina lasai dena ondo aurrera doa. Eskerrik asko, txalo bero bat, beraientzat, mesedez, mila esker. Eskerrik asko, ederra benetan. Eta gaur gurekin izango ditugun musikariak aurkeztu nahi dizkizuet. Ainara Ortega eta Iñaki Salvador. Txalo bero bat, beraientzat. Eta Belauntxingoa izeneko kantuarekin emango diogu hasiera. La
Euskal Herriko doinu dana ezti, izan dana beti, guztien gainetik. Bilatu dut lurpian sartua, bai eta ahaztua zerendan zartua. Ateratu behar nuke dantzara, erekin plazara, oraindik gauza da. Ikusiko da zeina atsegina, bizarra urdina baina txitarina. Euskal Herriko doinu dana ezti, izan dana beti, guztien gainetik. Bilatu dut lurpian sartua, bai eta ahaztua zerendan zartua. Ateratu behar nuke dantzara, nerekin plazara, oraindik gauza da. Ikusiko da zeina atsegina, bizarra urdina baina txitarina. Talo bero bat! Eskerrik asko. Bikaina, eskerrik asko. Ongi etorriak 32. Donostiako Koldo Mitxelena sari banaketa honetara. Hau da, literatura lehiaketaren sariak banatzen diren ekitaldi honetara. Honen bidez, zuen irakurtzeko eta idazteko zaletasuna bultzatu nahi da. Eta gure asmoa, marrazkiz, literaturaz, bertsoz, musikaz osatutako ekitaldi poetiko bat egitea da. Eta horretarako irabazleen lanak entzuteko, ikusteko eta gozatzeko aukera izango dugu. Aurten, gure epaimaian aritu diren 6 kideak aurkeztu nahi dizkizuet. Hemen dugu Iñaki Martiarena Matin, komikigilea, Arantxa Urreta Bizkaia idazlea, Inaxo Mujika idazlea, Ana Malagon idazlea, Beñat Gaztelumendi bertsolaria eta Yolanda Arrieta idazlea. Mesedez, eman diezaiegun txalo bero bat. Mila esker zuen lanagatik eta hemen izateagatik. Aurten, 1281 lan jaso ditugu. Guztira 575 komiki, 22 olerki, 529 ipui, 92 bertso eta 259 mikroipuin. Kategoria berri bat ere badugu aurten, web komikiak eta 4 lan jaso ditugu. Saritu ez gain, 53 aipamen berezi egon dira. Epaimaiari asko gustatu zaizkion lanak izan direlako. Guztira, entzun ondo, 1281 lan jaso dira. Lehengo urtean baino 240 gehiago. Urtetik urtera handitzen ari da uzta, beraz, zorionak denei eta eskerrik asko.
Eta orain bai, ekitaldiari behar bezalako hasiera emateko, Donostiako alkatea dugu gurekin. Eneko Goia jauna, zatoz, mesedez, zurea baitza, txalo bero bat, bai, emetxe. Arratsaldeon guztioi, benetan pozgarria da aurten Koldo Mitxelena literatura lehiaketako sari banaketa egina izatea. Aurreko urtean ere egin genuen beste zerbait, baina gaur hemen zuek aurrez aurre ikusia izateak egia esan poz handia ematen du. Eta nik uste dut gu guztiok gaude da pozik elkarrekin egoteko aukera hau daukagulako. Gainera ekitaldi hau politenetakoa izaten da, inodako zalantzari gabe. Benetan pozten nau, ikusteak nodako implikazioa dagoen eta nodako danak aurkezten diren lehiaketa honetara. Gurekin hemen, udal batzarraretoan, 24 irabazle zaudete. Guztiak sarituak, baina utz iezadazue agurtzen etxetik ere, streaming bidez jarraitzen ari diren guraso, senide, klasekide eta lagun guztiei. Benetan arro egoteko moduan zaudete, zuen adaba, seme, iloba edo lagun hauetaz. Dordetak aipatu du, baina azpimarratzeko modukoa da nere ustez, 1281 lan aurkeztu dira urten. Iaz, eta duela 2 urte baino askozaz gehiago. Eta horrek oso esanahi garrantzitsua dauka. Donostiar gazteak literatura zadeak zarete da. Baina ez hori bakarrik, sortzaile apartak zarete. Komiki, webkomiki, oderki, ipuin bertso eta mikroipuin sortzaile apartak. Beraz, gaurkoan bakarrik esker mezu bat eman nahi dizuet. Eskerrak ere, epaimai danetan aritu zaretenei noski. Hemen zaudeten guztiei, baita lehiaketan parte hartu dezuten guztioi ere, eskerrik asko. Jarraitu sortzen eta batez ere, euskaraz sortzen. Hiriarentzako ekarpen oso handia izango baita. Zorionak eta eskerrik asko. Txalo bero bat, eskerrik asko, alkate jauna, zure hitzengatik, mila esker. Guazen ba, zuen lanak entzutera divertigarriak batzuk, sakonak beste batzuk, erromantikoak ere badira, tristeak, edota misterioz betetako kontakizunak. Olerkiekin hasiko gara. Aurten, olerkian 2 saritu dauzkagu, C eta E kategoriatan. C kategorian, 10-12 urte bitartean, Zurriola ikastolatik Julen Bueno Irastorza. Olerkiarekin, txalo bero bat, mesedez. Oso ondo, Julen. Jarrizazu hau eta urbildu. Oso. Ez dezu gutxirak ilazan. Oso ondo. Etxean eulia, ia, bota du josteko aria. Ez dit egiten irria, hartu dut eulia harrapatzailea, eta pamp, harrapatuta eulia. Etxean amona, ona, berak du etxeko korona. Esan ditzer nahi dudan, eta klink, berak eman dit txampona. Zorionak, txalo bat, Julen, itxoi, Julen. Zorionak, oso politein duzu aizuta, onomatepeia guzti horiek eta nola bururatu zaizkizu, fas eta glop eta oie denak. Ez dakizu? Ez. Eta hola, zerbaitek inspiratu zaitu hau idaztera? Ez. Ez? Hola, borborrian atea zaizu bakarrik. Bai. Jo, ze artista bigaina zaude indat. Txalo bero bat, Julenentzat. Zorionak. E kategorian, 14-16 urte bitartean, Santo Tomas Lizeotik, Maitane Iturrioz Rezola Barkaidazu olerkiarekin. Txalo bero bat, Maitanerentzat. Maitane 2019an irabazlea izan zen olerkiarekin. Bota. Euriotxez lokartzen nintzen udaberria lorontzi batean jaio zenean. Nork esango zidan hain baliotsua izango zinenik. Landatutako hazia jaio zen bizirauteko. Ego izearen notxez lokartzen nintzen udako sargoritan erretzen nintzenean. Gaztetasunaren zeruetan egan egiten ikasi nuenean. Zorionak, txalo, bero bat, oso lan polita. Izuta, bigarren aldiz irabazi duzu dagoeneko, zer sentitzen da? Bueno, poza, ez? Azken baten, zure lana azken baten baloratuta da, eta
Bai, bai, Harrotasuna bai. Bai, ez da. Zorionak oso ondo idazten dezu, oso lan politia dezu. Txalo bero bat, Eskerrik asko. beretzat. Segi horrela. Guazen ba, irudiarekin eta hitzekin jolas pixka bat egitera. Guazen komikien atalera. Usta oso aberatsa izan da urten. Hori pozik egotekoa da. Guztira, 6 saritu dauzkagu. Eta hauek komentatzeko, etzait ba, Matin komikigilea, baino pertsona aproposagorik bururatzen. Txalo bero bat Matinentzat, zatoz Matin mesedez. Eskerrik asko. Arte hobete, iyo. Eskerrik asko. Hementxe. Zemoz, Matin, nola izan da aurtengo ustazen material asko jaso dezu, ez da? Bai, ez da, bueno, urtero beti izaten dugu zailtasuna, ez da, alegia aukeratu beharra, ez da, eta aurten ere zu diozun bezala, ba, lan oparoa, ez, usta oparoa jaso dugu, bai, oso eta oparoa. ederra. Bai. Hasiko gara ba, B kategoriarekin. 8 urte bitartean, Axular Lizeotik, Josu Fernandez Irazola, mundu zikina komikiagatik. Txalo bero bat, Josurentzat. Herri, Josu. Jo. Oso, bai. Erakutsi komikia mesedez, Josu. Bueno, zorionak, hemen ikusten duzuen bezala, hemen dago grisa asko marraztu duzu, kolore grisa, baina hortik aparte izango duzu koloren bat kutxuna, ez da? Bai, urdina... Noski urdina, Donostiako banderakoa igual, ez? Bai. Hori da, bale, ba. Oso polita, oso aizuta. Eta ze kontatu nahi izan duzuzuke komiki honekin? Ba, ni baki dagoela itsasoan, ustet isla bat, ez dakit zer handitzen den, eta badago zikinaz beteta. Eta orduan, nahi esplikatu hori den hemen. Zaborrez beteta dagoen uarte badagola, ez da? Bai. Oso handia. Horreka. Eta zer gertatzen da, estralurtarrak etortzen dira, eta ze pasatzen da? Ba, esaten dio amak, ba, zela paraisai oso polit bat, baina azkenan heltzen dira eta dago dena zikina. Orduan, azkenean esaten diote garbitza gehiago, ze egiten oso polita da. Orduan, Hori da mezua, ez da? Bai. Zuk igorri nahi diguzuna, ba oso mezu polita eta marrazki bikainak egin dituzu. Zorionak, Josu. Txalo bero bat, Josurentzat. Eskerrik asko, Josu. Xeri. C kategorian, 10-12 urte bitartean, Axular Lizeotik, Katixa Li Soroa Txung Sang. Porru zuaitza komikiagatik. Zatoz, Katixa. Erakutsi, ederra. Bueno, hemen marraztu duzu porru bat oso ongi. Eta nik badet jakimina. Landatu duzu inoiz porrurik? Ba, oraingoz ez. Baina, bueno, ba hori erabakiet porru bat eitea zenda barazki bat guztiak ezagutzen duguna. Eta oso simplea da ere bai marrazteko, así ba... Eta osasungarria. Ere bai, ere. Porru patata, ez da? Eta gainera zure komiki honetan, porru batetik asko ateratzen dira, ez da? Bai. Zuaitz bihurtu eta gero porruak ematen baititu, ez? Bai. Polita. Oso polita, bai. Oso lan polita. Zorionak, Katixa, txalo bero bat beretzat. Oso ondo. Hau da, marka, gauza politiak, Mati? Bai, hori da, kiston teknika, bai. D kategorian, 12-14 urte bitartean 2 saritu dauzkagu. Batetik, Arantzazuko ama ikastolatik, Ziara, Pakiko, Koloma, maitasun historioa komikiagatik. Zatoz, Ziara. Txalo bero bat beretzat. Mesede. Oso, toera. Bueno, hori da. Bueno, no, a ber, nik hau ikusteakoan burura etorri zait manga. Gustatzen altzaizu edo asko irakurtzen duzu mangarik? Bai, asko gustatzen zait Kolombiak. Ziara, mesede. Hortxe. Eta, bai, ez mundu handi bada, ez da mangarena, ez? Bereziki hola baduzu kutxunen bat? Ez, la gutxunik ez. Hemen bat aipatzen, hemen bi aipatzen dira, ez da? Arale, Son Goku, zenbaitasun historia zeinekiko da. Son Gokurekiko, edo? Zenbat urte dara mazkin telebistan, ez? Eta mangan eta marrazkietan.
Ba, oso lan polita, Bai, hori da, bai. eskerrik asko ziara, txalo bero bat, eta zorionak, segi horrela. D kategoriko bigarren saritua, Zurriola ikastolatik, Amaia Ausin Sarasua, nire mutil laguna komikiagatik. Txalo bero bat, Amaiarentzat. Zorionak, Amaia. Erakutsia, bera? Hori da erakutsi, hori da. Bueno, hemen planoak eta oso ondo marraztu duzu, hola dinamikoa da egin duzu, erabat, eta hor azkeneko binetan amaiera ikusi detez idatzita. Zuk ze uste dezu, amaiera hasierare badela? Bai, nire historiaren amaiera da, baina bi mutilen hasiera berri bat da. Eta galdetu nahi nizun, gaiaren hautaketa, nola, zer dela eta kontatu nahi izan dezu historio hau? Ze beharretatik edo? Bi mutilek pareja izatea eskubidea ditzela, eta... Aldarrikapen bada orduan, ez? Bai. Oso ondo, oso ondo. Lan bikaina, zorionak, Amaia, eskerrik asko, eta txalo bero bat! E-kategorian, 14-16 urte bitartean ere, bi saritu dauzkagu. Batetik, Arantzazuko ama ikastolatik, Izar Irazusta Garmendia. Ze arraio komikiagatik. Zatoz, Izar? Txalo bero bat Izarrentzat, mesedez. Ondo, Izar. Erkutsi pixkat horrela. Ondo. Kolore biziak, Hori da, kolore biziak eta ero personaiak marraztu dituzu, baina baita ere atzeko paisaia esango nuke, ez? Nei Munch etorri zaigu gora, bueno, besterik gabe, Munch, Eduard Munch, margolari norvegiarra, besteak beste, eta hor, nik usteet, iruditzen zait, terapeutikoa egin duzula, ez da? Horre amorrua edo pixkate izenburuarekin hasi zara zeharraio, terapia egin duzu, ez da? Bai, azkenean, etxean egon da gero, denoi gertatu zaigu maskaria... Urbildu lasai. Maskaria aztea, eta orduan, humore punto batekin, aurkeztea. Terapia hori da, hortarako balio du marraztea, hoxe. Neri guztatzen pila barkatu, zera, mezua, zeni oso identifikatua sentitu naiz. Zer, benetan eri, musiko askotan ahaztu ite zait. Eta, asko gustatzen zait nola eraman zait, eta bukai arte nola garatu duzun. Oso polita hori zinala ebitu zait. Zorionak, Izar. Lan polita, txalo bero bat, Izarrentzat. E-kategorian bigarren saritua, Arantzazuko ama ikastolatik baita ere, Irati Oskoz Egiguren burbulatxoan komikiagatik. Txalo bero bat, baino haitu, gaur konfinatuta dago, ezingo da etorri, baino gurean izango dugu. Eta esan edizuet ere, aurten mikroipuñarekin aipatua izan dela, eta 2019an olerkian irabazlea izan zela. Beraz, txalo bikoitz bat, Irati Oskozentzat. Txalo! Baino, hemen izango dugu gurean, bideo batean, aurrera Irati. Kaixo, Irati naz, eta ne komikangatik ansaritu izan naiz, eta konfinatu nautenez, bideoa grabatzen nahi naiz. Eta bideo honen bidez, ne komikiara gautsiko dizu, eta honen sortze prozesua azaldu ingo zuet. Orduan, ne komiki hau da, 3 herrialdez osatua dago, eta honen sortze prozesua, esan beharra dago, oso espontania izan zara, hasiera baten, ideia txikitxo bat nekalako, hau da, burbuiak erabili ditzazkela historia bat kontatzeko, baino gero aurrexeago, ideia berriz bururatu zitzaiten, eta hor bai ideia guztia garatu nula. Orduan, segituan komiki guzti jainun, eta komiki aitakoan nire helburu nagusia zen, binetak alde batera guztea, eta bai letrei, eta letrak nola marrazti duten, eta bai marrazkiei, kontakizunak gidatzea guztea. Horren nik uste oso ondo lortzeala, eta horrez gain ere, ikusten bezala, bai pertsonaiek eta bai behaien inguruak aldaketa handi bat jasateu, eta ana basa azkenean lortzea bukaeran. Orduan, hoi ere irudikatzea oso garrantzitsua iruditzen zitzaiden. Orduan, nire litzadake gustatuko ne komikian interpretazioa zuei helaraztea, baizik eta zuek zuen interpretazio propia itea. Orduan, hori izango litzateke dana, mila esker, eta ikusi arte. Txalo bero bat, Iratirentzat!
Muxo handi bat, irati, konfinatuta zaude, animo, pasatuko da, eta komikia ederra, ez da? Kolorerik ez du erabili, oso bitxia. Hori da, bai, Iruditu zait, kolorerik bai? gabe, bueno, azkenean hori da, batzuk margotu egiten dute eta bestatzuk Bai. soilik marraztu, ez da? Orduan bai, Bai, eta eta gero mezua- umorea bai, eskertzekoa beti ere umore oso ona, bai, polita. orduan eta Oso burbuila. lan eta polita, bai. zorionak irati, eta jarrai dezagun horrela, oraindik komikiekin bukatu badugu ere, Matxin, oraindik zure laguntza behar dut. Zelena aipatu dizuedan bezala aurten, kategoria berri bat daukagu, web komikiak. Gaur lau barkatu edizio honetan, laulan jaso ditugu. Eta saritu bakarra daukagu. F kategorian, 16-18 urte bitartean, Usandizagatik, Ander Ubarretxena, Trueba, Kontrol gehi F5, web komikiagatik. Txalo bero bat, Anderrentzat. Joan den urtean, Ander komikiagatik irabazlea izan zen, beraz badaki. Ander? Zorionak, Ander. Zorionak, Bueno, egoera, irakutsi mesedez, klaustrofobia, ez da? Klaustrofobikoa ez alda egoera hori. Bueno, bai, baina nik horretan ez duen pentsatu komikia egiterakoan, baina orain esaten dut zela, pixkat hori gertatu daiteke. Eta kolorea ere, arronte, gorri-gorrea, jarri duzu. Ez da? Ez zaizu iruditzen hola... Nik laranja margotu dut, baina hemen gorria ikusten da. Ja, hori da, bai. Hori, badaki zein den kontu hori, JP, RGB eta formatuak, ez da, hori da, impresora igual, ez da goki izan, Bueno, ez da xola, ez da. Jarri lasai. Ander eta jauzia komikitik webkomikia egitera zer? Oso desberdintasun handia dago, desberdina da? Ez, egia esan da, marraztea da berdin, Bai. baina hemen, ez daukat presiorik akats bat egiten badut borratu dezakedalako, eta besteetan, berbada azkeneko binetan akats bat egitea, horre guztia botatzea izan litzateke. Abantailak baditu orduan, ez? Bai, asko. Bai, asko, bai, horregatik pasatu zea, pozik zaude aldaketarekin. Bai, errazagoa da, eta nire zabaitare azkarragoa. Bai, oso ondo, ederra benetan. Zorionak, Ander, txalo bero bat, Anderrentzat. Zorionak. Zorionak, Ander. Bueno, eta honekin, bukatu dugu komiki eta web komikiekin, eta orain bai, Matxin, eskerrik asko, zure laguntzagatik. Txalo bero bat beretzat, mesedez. Eskerrik asko. Eta orain bai, Ainara eta Iñaki, eta kantu bat gustora entzungo nuke Ze, printzesak eta printzeak adibidez? Bai, bida, nik hemen Arantxa Urreta Bizkaian Hiru Mariak liburua dakat, eta irikitakoan, Esti Markezen kantu bat topatu dut. Printzesak eta printzeak. Printzesa eder printzipe guapo, Mari errauskin edota zapo, laranja erdirik etzazu bila, ze oso azarelako. Zeure begi ez bizi eta ez, besteen begientzako, egin dorretxetik salto, aske bazara ez duzulako, askatzailerik beharko. Komplexuz gizenta pixuz lumak, besteentzako panpinkutxunak, izan gaitezen agintzen digu, sarritan gure garunak. Izan gaitezke haundi zein txiki, azkarrak edo tuntunak, brakedunak, barredunak, erakargarri egiten gaitu gure berezitasunak. Bizitzak dauzka hainbat zutabe, pozak, tristurak ta dudak daude, den aldatzen da ta soilik gara.
geure buruaren jabe. Ate bat itxi eta beste bat, zabaltzen da parez pare, lotuta askatu xuabe, edo nor gabe bizi gintezke, eta edo nor gu gabe. Gaurrak puskatzen du iragana, eta egunak gaua darama, eta hasten den bezain natural, bukatzen da harremana. Etzazu pasa bizitza osoa, begiratuz besten gana, bilezazu zeugan barna, zeu zara zeure zorionean, eragin gehien daukana. Jardin handi bat duten etxeak, asko balio duten kotxeak, bikote beti irri fartsuak, Instagrameko poseak. Askatasuna ematen digu, topikoak birrintzeak, imperfektu sentitzeak, ipuinetan bakarri daude, printzesak eta printzeak. Ipuinetan bakarri daude, printzesak eta printzeak. Ipuinetan bakarri daude, printzesak eta printzeak. Txalo bero bat! Eskerrik asko. Ederra, bikote! Eskerrik asko, olo ipurdila eta dana. Hau. Bueno, tira, olerki eta komikien irabazleak ezagutu ditugu dagoeneko, eta zergatik ez dugu orain beste zerbaitekin gozatzen. Ipuiarekin, adibidez, ipuinaren sailean 6 saritu dauzkagu. B kategorian, 8-10 urte bitartean, Santo Tomas Lizeotik Gorka Larreta astronauta izan nahi duen mutila ipuinarekin. Txalo bero bat Gorkarentzat. Hori, Gorka. Hori. Hementxe. Holaxe. Jarri hola urbil. Hori da. Astronauta izan nahi zuen mutila. Bazen behin handitan astronauta izan nahi zuen mutila. Peru Zabaleta izena zuen eta 21 urte zituen. Goiz batean egunkaria irakurtzen ari zela, NASAko albistea ikusi zuen. 3 astronauta behar ditugu jartzen zuen. Peruri bere ametsa betetzeko aukera zela iruditu zitzaion. Espedizioan parte hartu nahi zuen. Irakurtzen jarraitu zuen. Interesatuak proba batzuk gainditu behar dituzte. Txalo bero bat Gorkarentzat. Txai, Gorka, eskun. Ipui ederra, eta nola inspiratu zehazu hau idazteko? Bueno. Jarri hemen, denek entzun alizateko. Hola, nondik etorri zaizu zuri ideia hau ba, oze? Esateute imaginazio asko dakatela eta bururatzen zait. Earki, oso ondo jarraitu imaginazioarekin zen ipui polit-politia indezu. Txalo bero bat Gorkarentzat! Oso ondo, zorionak! Santo Tomas Lizeotik baita ere, F kategorian bigarren saria, Malen Esnal Aizpurua, eszenatoki magikoa ipuiarekin. Txalo bero bat Malenentzat! Herri, oso ondo. Tamainan ondo dakazu, bai? Bai. Eszenatoki magikoa. Bazen behin Maren izeneko neska bat. 8 urte zituen eta zarautzen bizi zen. Goizero,
autobusa hartu eta Donostiara joaten zen ikastolara. Etxean, ama, aita eta eneko anaiarekin bizi zen. Arratsalde batean ikastolatik ateratzean, dantza eskolako eszenatokira entsaiatzera joan zen. Ez zegoen inor, arropa aldatu eta eszenatokiaren alde batetik dantza sartu zen, eta beste aldetik ateratzean, bat-batean beste mundu batean zegoen. Mundu hori dantzariz beteta zegoen eta mote ezberdinetakoak. Ui, Maleritxo, txalo bero bat Maleritzak! Zuk ere, imaginazio ondila dakazu? Edo dantza gustatzen zaizu? Bietak. Etorri, erantzaren, bi gauzak. Bai. Irudimena ondila dakazu eta dantza egitea gustatzen zaizu. Eta historiontako protagonista zuzea? Ez Maren. Bale, baina zurekin badaukan zer ikusi pixkat ez da. Eta bukaera hori oso politia da, kontatu duzu pixkatola, trampa ingo dugu. Baina lortzen du, zer lortzen duzu? Zer lortzen du ipuian? Bera, mundu horretan ezagutzen du neska bat, eta joaten dira bere etxera, eta aurkitzen du Marenek giltza bat, eta jartzen du lepoko moduan. Neskaren etxean, eszenatoki bat zegon, eta Maren dantzatzen hasi zen. Baina orduan, giltzak mugitzen hasi zen, eta zulo bat sortu zuen bere etxea zela. Orduan bazeuka giltza da juteko beste dantzaren mundu horretara? Lagunaren, bere etxera. Zorionak, ipuin ederra benetan, eta segi dantzan eta idazten. Txalo bero bat, Malenentzat. Usta, jarra, C kategorian 10-12 urte bitartean, Lasalle San Luis ikastetxetik Denis Peña Manchado, koronavirus izkiak ipuiagatik. Txalo bero bat Denisentzat, torri Denis. Guztia W-rekin hasten da. Guan izeneko urruneko herrian. Gau hotz batean ze bat agertu zen. COVID-19 izeneko birusa zen. Inork ez zekien nondik zetorren, edo nondik heldu zen W-reko populazioa beldur eta ikusi zuen nola bere hiri osoa edatu zen. Egun gutxitan, hiria utzik zegoen eta adinekoak hil egin ziren. Jendea ez zen etxetik irten. Txalo bero bat, Denisentzat. Denis, eta zuri nola bururatu zaizu koronavirusa eta izkiak lotzearen ideia hau? Egun batean esatu nintzen, eta koronavirusu pandemian geuden eta konfinatuak geuden. Orduan, petatu nuen koronavirusa, izkietan, eta denan mezklatu nuen, eta ipuin hau atera zitzaidan. Benetan originala, nire gusturako behintzat. Zorionak, Denis, txalo bero bat beretzat. Lekura, eskerrik asko, zorionak. D kategorian, 12-14 urte bitartean, Lasalle San Luis ikastetxetik baita ere, Jon Mena Moreno, Gasteizko Amarika ipuinagatik. Txalo bero bat, Jonentzat. Aurtlekoan Gasteizko Amerika plaza zeharkatzen nindoala, telefono zizketan ari zen gizon batekin gurutzatu nintzen. Segundu horietan elkarrizketaren zati bat entzuteko aukera izan nuen. Bai, oraintxe bertan ari naiz Bilbotik irteten. Ur eta lur geratu nintzen, gizonaren gezur borobila seko utzi ninduen, eta sekulako jakin mina piztu zitzaidan. Txalo bero bat, Jonentzat. Jakin minez utzi gaituzu. Nondik atera zaizu hau idazteko ideia edo, nola bururatu zaizu hau? Pelikula bat ikusten nengoela, bururatu zitzaidan ari buruz pixka bat idaztea eta hau atera zitzaidan. Zuri detektibe lanak edo bestela thrillerrak idaztearena oso ondo jungo zaizu, Zorionak, txalo bero bat segi horrela. Eskerrik asko. E kategorian, 14-16 urte bitartean, Arantzazuko ama ikastolatik Carla Margo Carrion. Bukaera onik gabe ipuiagatik. Txalo bero bat, Carlarentzat.
Kaixo, Karla, zorionak. Igo, bildurri gabe. Handila zeata. Nekatuta nago hainbeste sardina lata jateaz. Jaten dudan guztia, kontserba latak dira. Sardinak latan, ilarrak latan, txitxirioak latan, dilistak latan, anana latan, latekin amesgaiztoak izan ditut. Egia esan da, barazki freskoak ez dira hobeak. Baratze hidroponiko hauetan, azitako guztiak ez du zaporerik. Dagoeneko ahaztu zait zer zapore duen marrobion batek, edo txorizo eta guzti prestatutako dilista plateron batek. Ez dakit zer emangote nukeen hori jateagatik. Txalo bero bat, Karlaren txak. Zorionak, Karla, itxoin. Lan mardula egin dezu. Luze egin dezu, hemen dokumentazio lanik egin dezu, edo lan handia egin dezu, luzia da, eta oso ondoago kontatuta. Nola bururatu zaizu hau kontatzea, zergatik? Inspirazio gabe nintzen, eta nire aitari galdetu nion, eta proposatu zidan gerra nuklear baten giroan historio bat idaztea eta desarrollatu nuen. Ostras, zoriona lan bikaina zuretzat eta baita aitarentzat ere bai pixka bat. Txalo bero bat, Karla, eta bere aitarentzat. Oso ondo, eta orain F kategorian, 16-18 urte bitartean, Santo Tomas Lizeotik, June Boronat Arrillaga amets gaiztoa ipuñagatik. Baino, Junek azerketa dabil buru belarri eta honek ere bideo bat bidali digu. Aurrera, Juneren bideoa. Kaixo, ni June Boronat naiz, Santo Tomaseko lehenengo batxideko ikaslea eta amets gaiztoaren idazlea ere bai. Gaurkoan ezin izan naiz sari banaketara joan, azterketak direla eta asko ikasi behar dudalako, baina asko eskertu nahi dizuet denoi bideoa grabatzeko aukera ematea. Eta, galdetu egin diate, ea zergatik erabaki nuen ipuina idaztea edo. Egia esan, egun batean euskerako irakasleak gelan parte hartzeko aukera aurkeztu zigun, eta txantxetan edo esan egon, bai ez irabazi edo horrelako tontakeriren bat, eta buru gogorra naizenez, amets gaiztoa ipuina idaztea lortu nuen, bidali nuen, eta sorte aukidet eta irabazletea naiz, baina, hala ere, mila esker guztioi aukera honengatik, eta agur. Txalo bero bat, Juneren zan, mesedez. Haupa, June, lan politia, oso politia egin dezu, nahi asko guztaiz bereziki, Edurne Zuriren betiko kontakizun horretan egin dezun bertsio bederra, printzeak eta printzesak ainara kantatu duen moduko zehoze, oso lan polita. Zorionak eta sekulako nota honak ateako ituzu. Segiola, lan eta lan. Txalo bero bat, Junerentzat. Esedez, berriz. Eta orain lehiaketa honek, helburu asko ditu, sortzeko gaitasuna, lankidetza, errespetoa sustatzea, mundua ulertu eta adierazteko zuen bide propioak aurkitzea, eta nola ez, bide guztia urratsez urrats euskaraz egin ahal izatea. Eta orain, gogoratu nahi dizuegu, 24 irabazlerekin batera, 53 aipamen berezi ditugula urten. Hau da, azken fasera iritsi, baino irabazle ez direnak. Eta bukaeran, diploma jasoko dutenak. Ez etxi, jarraitu idazten, margotzen, bertxotan, jarraitu beti zuen sormenari kasu egiten. Lagunduko didazue, mesedez, aurtengo epaimen berezien izenak esaten, ez dakite Inaxio, Arantxa, bai, torriko zeate? Eskerrik asko. Txalo bero bat, Inaxio eta Arantxaren tzat, hemen txena, nahi dezuna. Bai, hartu. Zuretzat, Arantxa. Jon Alduntzin Susperregi. Naia Altzuaran Etxabe. Ander Antza Tames. Magi Antza Zalakain. Lorea Aramburu Sarria. Izaro Arrazola Etxezarreta. Unax Arroniz Burgos. Garazi Barcina Ruiz. Beñat Barcina Ruiz. Markel Barrios Zipitria. Malen Beobide Frias. Carlota Bereziartua Ormazabal. Iraia Bergua Mateo. Naya Bueno Martín. Elaia Caballero Matilla. Mikel Cascante Aizpuru.
Amesti Catalán Martínez. Maya Cibantos Echenique. Onintza de Burtumió González. Indira Díez Ertat. Oyer Durán Cepeda. Laida Elizalde Izagirre. Gartxot Elizegi Agirre. Uxue Escudero Redondo. Nagore Etura Mendizabal. Estitxu Fernández Jaca. Ainhoa García Urbizu. Nerea García Urbizu. Ane Goñi Badiola. Ekai Iraeta Uría. June Irureta Gereño. Elene Larreta Dorronsoro. Itxaso Madariaga Uegun. Yanire Martín Ruiz. Marina Martínez Mendicute. Amaya Matías Larrañaga. Luca Moraleda Castro. Alana Morales Ávila. Irati Oskoz Egiguren. Beñat Otaegi Arratibel. Nayara Oyarbide Muguerza. Iker Peñalba Campos. Oyer Redondo Olazabal. Izaro Sainz Elorza. Ander Santiago Sánchez. Jon Sanz Arteche. Unai Silva Lucas. Oyer Torres Costas. Naya Urquiola Landa. Xavier Urquizar Calviño. Erik Andrei Uladu. Katisha Zabala Vicente. Eta Erika Zamakola Etxeberria. Txalo bero bat, aipamen berezia jaso duten guztioi txalo bat Inazio eta Arantxarentzat. Oso ondo, mila esker, zorionak aipamena jaso duzuen hoi, zen meritu handia dauka horrek. Eta orain, bertsoen alorrean sartuko gara. Aurten, 5 saritu dauzkagu. Bainat, torriko zean nahi laguntzea favorez. Txalo bero bat, Beñat Gaztelumentirentzat. Eskerrik asko, mila esker. Zemoz, Beñat, aurten nolako uste izan da? Bai? Maila oso honekoa, eta bai, ez da erresa askotan, etxeko bakardadean bertso batzuk jartzen aitzea, baina egia esan, aurten maila bereziki bertxotan ona izan dela esan beharra dakago. Bai, eta kopurua ere handitu eginda, ez? Bai, ez dakit, zertan asmatu izango dugun, baina, aurten bertsoa presentzia handia izan du bai. Zerbait ondo ditena idan seinale, orduan, ez? Zer izango da bai. Bai, zorionak denoi, eta hasiko gea? Bale, C kategorian 2 saritu dauzkagu. Santo Tomas Lizeotik Asier Artola Zurriarain, teknologia bertsoarekin. Txalo bero bat Asierrentzat, mesedez. Zorionak, Asier. Hori da. Teknologia sortzen ari da sekulako burrundara, ordenagailu, aplikazio, bideojoko eta kamara. Sinesten dugu hau dena dela, erreztasuna algara. Bide hontatik aurrera ginez, eragingo du ikara. Txalo bero bat, Asierrentzat. Zorionak, Asier, oso ondo, mila esker, segi horrela. Bigarren C kategorian, bigarren saritua, Lasalle Donostiatik, Maili Rekondo Alberro, giza eskubideak bertsoagatik. Txalo bero bat, Mailirentzat. Maili aurreko urtean aipatu izan zen bertsoarekin. Denok aldakizkigu giza eskubideak, munduan bizi diren lagunta jendeak, horiek babesteko daude erakundeak, gizakideen gara elkarren kideak. Nik errefuxiatuak nahi ditut aipatu, bizitza oso zaien ez tokatu, beraien etxetatik dira abiatu, baina gure ateak
etxita topatu. Txalo bero bat, Mai, eskerrik asko ederra bertsoa, Oso ondo, eskerrik asko, bai. D kategorian, 12-14 urte bitartean, Arantzazuko ama ikastolatik Lexuri Legorburu Arrieta. Inauteriak bertsoagatik, zato Lexuri? Txalo bero bat, Lexuri dentzat. Hori, polita. Pillo, lasai, poliki. Zubieta eta ituren zubieta, joareak dantzatzen dabiltza kolpeka, tunturrua buruan kolorez betea da, auritzartza beraien artean gordeta, inauterien meka dugu malerreka. Txalo bero bat, Lexurirentza, zorionak politiazu. Eharra indezu, Zorionak, eskerrik asko. Kategorian, 14-16 urte bitartean, bisaritu ditugu baita ere. Arrantzatzuko ama ikastolatik, Naroa San Miguel Ugarte konfinamendua bertsoagatik. Txalo bero bat, Naroarentzat. Zorionak. Jo. Martxoko aste ilun batean, itxiz dituzten eskolak, etxe guztiak bihurtu ziren, herritarrentzat kaiolak, edo zer erosteko herrian, alde guztietan kolak, bukatu ziren lagun arteko, poteo eta alkolak. Etxeko terrazan ordu askoz, geunden beti elkartuta, Netflixeko telesaintzen filmak genituen bukatuta, eguneroko kirol saioak uzten zidan lehertuta, 8etan eskerrak emanez, denon txaloak batuta. Txalo bero bat, Naroarentzat. Ederra, bertsoa, zorionak, Naroa. Gero, bigarren saritua kategorian, Arantzazuko ama ikastolatik baita ere, Ane Iparragirre González, hainbat mundo intimo bertsoagatik. Txalo bero bat, Anerentzat. Txalo, Ane. Jakizue, duela 2 urte, Ane irabazle izan zela bertsoarekin. Bigarren aldiz, beraz. Zila hontan eserita, igarotzen dute eguna, gaurkoan jakinarazi, nahi dut barruan dudana, gutun honen arrazoia, elbarrituaren zama, ta kalean jende asko, ibiltzen da arauna, hori ikustea baita, niretzako gaur zaiena, zuk hau irakurtzerako, ni egongo naiz joana, biztiatzean uztea, horixe da nahi dudana, ez baitit ezerk betetzen barruko utxuna. Ez baitit ezerk betetzen barruko utxuna. Oriona, Ane, ederra, benetan. Eskerrik asko, Oriona. Bueno, hemen bukatu dugu bertsoen sariekin, baina nahi badezu zuk bertsoren bat bota, gu pozik egongo gea. Ara 2021 urte berezionek ze uzta dakarren, eskerrik asko denoi, hain eder hain garden, denok oskol barruan, egon garen arren. Eskerrik asko denoi, hain eder hain garden,
zuen barruak ala irekitzearren. Eskerrik asko, baina txalo bero bat. Mila esker. Eskerrik asko. Eta orain, mikroipuinen atala dator. Aurten, 259 lan jaso dira. Beraz, bikain baita ere. Mikroipuina, izenak berak dioen bezala, ipuin motzak dira. Txikiak, neurriari dagokionez, baina besteak bezain handiak edukiari eta sentimenduei dagokienez. Aurten, 4 saritu ditugu. D kategorian, 12-14 urte bitartean, 2 saritu. Lehenengoa, Herri Ametsa ikastolatik, Leire Abedul Kano egizo egan mikroipuinagatik. Leire gaur ez dugu hemen, gaixotu egin zaigu, beraz, musu handi bat eta txalo beroa bialtzen diogu, streaming bidez guri begira ari baldin bada. Txalo bero bat, Leirerentzat. Osatu. Zorionak. Gero, bigarrenez, Herri Ametsa ikastolatik baita ere, Alazne Martínez Pérez. Zerrote da mikroipuinagatik. Txalo bero bat, Alaznerentzat. Torri, Alazne. Logelako atea ireki eta korridore ilunetan atera nintzen. Han urrutean leiho bat zegoen, irekita. Bertatik argi gutxi ateratzen zen. Ezetasuna besterik ezen somatzen. Bat batean, hots bat entzun eta itzal bat gerturaten ari zitzaidala konturatu nintzen. Geroz eta ilunago zegoen dena, eta soinu arraroak entzuten ziren. Nik ez nekien zerekin, oihukatu, korrika egin edo geldiri gelditu. Urduri jarri eta azkenean korrika egiten hasi nintzen, baina itzalura geroz eta azkarrago mugitzen zen. Harrapatuko ninduela ikustean, korrika egitari utzi eta nire burua babesteko makurtu egin nintzen, besoak buru gainera eramanez. Itzalak zeharkatu ninduen eta bihotza izoztu zidan. Ordutik, estatua bat naiz. Txalo bero bat, Alaznerentzat txetxera alde. Jo. Nola bururatu zaizu hau? Nondik etorri zaizu? Gelan negoen eta gure andereñoak mikroipuin bat egiteko proposatu zigun eta idazten hasi eta Hau da, zorionak, hau imaginazioa daukazuena denek ere, zorionak Alazne, lan polit-politia. Eskerrik asko, txalondi bat, zorionak. E kategorian, 14-16 urte bitartean, Zubiri Manteotik Oier Aresti Pérez, komuneko lastanak mikroipuinagatik. Txalo bero bat Oierrentzat. Zori, Oier. Zorionak, Oier. Udazkeneko arratsalde tentel hortan aurkitzen ginen, biok, bere eta ni. Pizkiratxa sema genezakeen gure komunetik. Institutuko komun hauek beti usenge gogaikarria dute, eta ezten soinu bezgarraio batetik ateratakoa zirudien. Isiltasuna, hori behar genuen, inork ez duen jakin behar hor aurkitzen ginela. Bestela, ziur bizkor batean guzti esan behar baitzien. Orduan, isiltasuna sema genezakenean, lastan bat eskatzeko balora izan nuen. Nire eskuaz lagunduz bere fereka ipurdian nabaritu nuen. Inoiz jasadudan ferekari guztokona izan zen. Horregatik egun hartatik aurrera komuneko paper hori erabiltzen dut. Beste batzuekin kakagiterakoan ipurtzola beti lehor geratzen zitzaidalako. Txalo bero bat Oierrentzat! Eharra! Nola, lehenbizi ze inspiratu zinen? Maitasun historian edo komuneko papelean, nondik hasi zan hau? Bagiaztan, konfinamentu garaian gaudenean, supermerkatuetan beti konfinamentu garaian komuneko papera bukatzen zen beti agortzen zelako eta azkenean gogoratu nintzen eta horregatik erabili. Zorionak, ideia bikaina hori da errekurtsoak izatea. Txalo bero bat Oierrentzat! Zorionak, Oier, politia. Bere arrebak, iratik, sariak eta ipamenak irabazi izan ditu, aztu zaite esatea. F kategorian 16-18 urte bitartean, Zurriola ikastolatik Lore Lasa Elosegi edalontzi bat eskuetan mikroipuinagatik. Lore, torri! Txalo bero bat Lorerentzat! Lore 2018 eta 20an irabazlea izan zen ipuiarekin. Oier triste dago, begiradan nabaritzen diot. Badakit nirekin jolastu nahi duela,
eta nik berarekin, baina matxori ez zaio gustatzen ni oierrekin ibiltzea. Nire kotxearekin ari da jolasten. Zergatik zaude nirekin haserre? Malkoak ditu begietan, baina ezin diot erantzun. Amantxok entzuten banau. Horrela gutxienez nirekin dago. Mesedez erantzun, zure laguna izan nahi dut. Ezin dut, badakizu. Negarrez hasi da orduan, baina ezin dut ezer egin. Ama nire gelan sartu da, egunero bezala, edalontzi bat eskuetan duela. Nire gana gerturatu da, eta oierri inungo jaramonik egin gabe, edalontzi eman, eta 2 pastilla eskuan jarri dizkit. Tori bihotza gaurko biak. Oierrek negarrez jarraitu arren, ari behiratu ere egin gabe, nik pastillak irentzi arte itxaron du. Eta orduan isildu dira negarrak. Buelta eman dut, bakarrik nago, egunero bezala, edalontzi bat eskuan dudala. Txalo bero bat, Lore, txalo bero bat. Txoin. Eta ipuia hau, nondik? Bueno, mikroipuina asko esan behar denez hitz gutxitan. Pentsatu nun hori izan behar zera pixkat impactantea edo. Eta psikologian eman genitun garuneko gaixotasunak eta hori, bururatu zitzaidan. Ba, oso ondo. Zorionak, lan bikaina, benetan. Zorionak, txalo bero bat. Lorerentzat. Ainara Iñaki? Ainara? Mundua, euskara marabilosua omen da, ez? Bai, hala omen da. Bai, euskara marabilosua, bakizu, dorletanik idatzi nun, askotan euskara zizketan aigealikan, gaztelerara salto iteko, iesi iteko, zenbat aitzaki sortu zaizkigun, ez da? Orduan esan nuen, euskara marabilosua, xarmanta izan diteke, baina euskara marabilosua. Eta oso luzia idatzi nun. Euskara hutxe zitzeingo banu, aiaziko nizuke aixa, min gainian erdoik ezpanu, zure etorri jabaneka, aztena izaizkito esken olazan, haude marka ezin ekarri, como se dice Kristo erruki. Atarramentu honik ez dugu euskarari gabiltza ezin eutxi, aitorren hizkuntza zala baino kastellanora iesi. La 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 la. Y es que por eso esango nuke Tele5 neri Telebost, hitzetik hortzera ze peñazo, tia finalera baltzatoz, osteunian dago pintxopote, porruna no vienes oke, porruazik abaten truke. Kanpotik etorri gabe eroriko dek ezagio gehiago bultza, igo gorortikan eta nos queda una cosa muy kamutza. Si en el fondo badakit, baino eske no me suena igual, euskara zer dara zaina, bihotzetik zintzurrera justo me atasko en la España. Ni nahi nuna, ni nahi nuna, ni nahi nuna, euskara zan nik nahi nuna, ni nahi nuna, ni nahi nuna, ni nahi nuna, ni nahi nuna, ta que más da? Ta que más da, ni nahi nuna. Tú no te metas con mi idioma, el más viejo de Europa es I. Marro ya jango dezula esan da, boca llena de dientes nabil. Hasta... Esan ninguete? Batuaz moldatu eta nieta, euskalki bat ajuz baneki, ya lo dijo Lazkao txiki. Zer? Euskara zaidalakuan martxa honetan, aurki erderaz egingo dik, inorren laguntza gabe, a los higos baguaz, bakarrik, a los higos?
Si en el fondo badakit, baina eski no me suena igual euskara zer dara zaina, bihotzetik zintzurrera justo me ataskoela Espainia. Eta orain bai, hemen amaitzen da, 32. Koldo Mitxelena sari banaketa ekitaldia. Zorionak irabazle guztiei, eskerrik asko parte hartu duzuen guztiei, gazteei eta baita irakasle eta ikastetxe guztiei ere. Oinarriak zabaltzen eta ikasleek parte har dezaten egindako lan itzelagatik. Baina zuek esango duzue, bueno, eta nun daude sariak? Sariak hortxe daude, ekitaldia amaitzean hartzerik izango dituzue. Eta orain, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta jarraitu horrela gazteok. Zuena da artea, zuena da kultura eta zuena da sormena. Eta orain, mesedez bukatzeko, zutitu eta familia argazki egin dezagun, mesedez? Alkate jauna, epaimaikidea guztiok etorri. Txalo bero bat, ekitaldiari amaiera emateko, mesedez. Zorionak denei. Adira. Harri zaitezte oso ondo. Batzu makurtuta hori da. Eta hurbildu pixka bat. Beatu zaitezte pixka mesedez. Bai? Igual alde hontan earki. Bai. Bai. Hala. Argazkia. Orain, beste argazki bat zinegotzekin edo? Ana? Bai, ja. Bai? Oso ondo. Orain, kanpoan mesedez? Zorionak derei. Txalo bero bat, mesita, Zorionak. Oso ondo, artista zeate. Zorionak. Ni nahi nuna Euskerazan ni nahi nuna Ni nahi nuna Lelei, elei, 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 lelei Lelei, elei, lelei, lelei Lelei, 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 lelei Ni nahi nuna, tra, tra!